क्यों बरपा, थोड़ी सी जो पी ली है भंगां। Arraroa iruditu zitzaidan ostatu hartan beste bezerorik ez egotea. Gainera, nire logela oso desatsegina zen. Baina hori ez zen txarrena. Bakarrik geratu nintzenean, ate bat ikusi nuen ohearen ondoan. Ateak beste gela batera eramaten zuen. Ez zeukan kisketarik, eta zuloz beteta zegoen. Zuloetatik begiratu, eta sarreran topatutako morroi haietako bi ikusi nituen beste aldean. Ohean jesarrita zeuden, ezer egin gabe. Zertan ari ziren? Lapurreta egiteko unea aproposari itxaroten? Ikaratzen hasi nintzen, eta neure burua babestu behar nuela erabaki nuen. Ate hura motxilan neraman giltzarrapoaz itxi nuen, eta zuloak komuneko paperaz estali nituen. Gero, gelaz kanpoko komunera joaten ausartu barik ohean etzan nintzen, eta gau luzea pasatzeko prestatu nintzen. Istorioak, gertakariak, berriak kontatzen ditugunean, ideia batzuk azaldu nahi izaten ditugu. Entzun dugun pasartean, hauek izan dira ideiak. Ostatua hutsik. Gela desatsegina. Ate bat, kisketarik gabe eta zuloz josita. Ondoko gelan, morroi arraro bi. Atea itxi, zuloak estali eta gaua pasatu. Ideia horiekin narratzaileak paragrafo batzuk idatzi ditu. Esaldiak egin ditu, esaldiak lotu, informazio osagarria eman. Saiatuko gara gauza bera egiten? Gogoratuko dugu non dagoen istorioa. Jon ostatuko gelan dago. Atea giltzarrapoz itxita, kezkatuta. Istorioarekin jarraitzeko hurrengo paragrafoa egiteko ideiak aukeratu ditu idazleak. Berehala, ate joka hasi ziren. Atean langile bat agertu zen. Langileak iribarre egin zuen. Gaileta bat eman zion. Jateko eskatu zion. Ideia horiek esaldietara ekarrita, honelako paragrafo bat idatz daiteke. Ate joka hasi ziren. Ireki nuenean, bertako langile batekin egin nuen topo. Gizonak irribarre egin zidan. Gaileta bat eskaini zidan, eta jateko eskatu zidan. Esaldi horiekin gertatutakoaren ideia bat egingo du irakurleak, baina ideia argiagoa izatea nahi badugu, honela osa dezakegu paragrafoa. Hasteko, irudia aberasteko, osatzeko eta zehazteko ideiak bilatuko ditugu. Informazio gehiago emango dugu. Gauerdian jo zuten atea, gaileta eskuan zekarren, gizonak urduz zerbait esan zidan. Begira geratu zitzaidan. Ideia horiek esaldietara ekarrita, honelako paragrafo bat idatz daiteke. Gauerdian, ate joka hasi ziren. Ireki nuenean, bertako langile batekin egin nuen topo. Gizonak irribarre egin zidan. Eskuan zekarren gaileta bat eskaini zidan, eta urduz zerbait esan zidan. Gaileta jateko eskatu zidan, eta begira geratu zitzaidan. Horrela, irudi argiago bat egin ahal izango du irakurleak, ezta? Eta ezaugarri batzuk gehitzen baditugu? Horretarako galdera hauei erantzun ahal diegu. Lehenengoa, nola hasi ziren ate joka? Zarata handia eginez. Nola zabaldu zuen atea? Zalantzati. Nola egin zuen iribarri gizon hark? Hortzagin erdi ustelak erakutsiz. Nola eskatu zidan gaileta jateko? Keinuka. Eta badugu paragrafo berria. Gauerdian ate joka hasi ziren. Zarata handia eginez. Zalantzatsu ireki nuenean, bertako langile batekin egin nuen topo. Gizonak irribarre egin zidan, hortz hagin erdi ustelak erakutsiz. Eskuan zekarren gaileta bat eskaini zidan, eta urduz zerbait esan zidan. Keinuka gaileta jateko eskatu zidan, eta begira geratu zitzaidan. Orain gogoratuko dugu bidea. Hasteko, kontatu nahi ditugun ideia nagusiak aukeratu eta antolatu ditugu. Ideia horiekin behin-behineko paragrafoa idatzi dugu. Paragrafoa aberasteko ideia osagarriak bildu ditugu, informazio gehiago, zehaztapen batzuk, eta horiek jasota behin betiko paragrafoa idatzi dugu. Bueno, eta orain zure txanda, zeu zara protagonista, imaginatu nola bukatu zen gailetaren istorioa eta idatzi ikasi dituzun pausoei jarraikiz. Ea lagungarriak egiten zaizkizun.